Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta nekazaritza zer? Hoi zer da, aspaldiko kontu bat, gauza zahar bat, erdi arotik zerbait aldatu da nekazaritza? Innobatzen alda nekazaritzan? Bueno, pues olako galderei egin batean erantzuteko gaur joanen gara Jauregiako baserrira, Baztanera, Anizeko herrira zehazki, eta bertan Mikel Azkarate kontatuko digu, guzi honeta zerbait. Eta ezagutuko duguna da nekazaritza egiteko abeltzaintza kasu honetan teknika berriak, teknika berritzaileak. Bai, abeltzaintzan ere berritu daiteke. Belate, lurrazpiko entziklopedia naturala. Belate eragin atlantikoen eta mediterraneoen elkargunea da. Hori dela eta balio ekologiko eta historiko handiko habitat eta espeziak daude. Denetan bitxienak eta ezkutatuenak zoikaztegiak dira. Hau da, duela milaka eta milaka urte sortutako ezegune bereziak, arras informazio baliosa gordetzen baitute iragan garaietako paisaiaz eta klimaz. Eta gaurko saioan, Mikel Azkarretekin gaude, hemen Anizen, Jauregia baserrian, txaldean, ez dakit ongi nola erran, egunon, Mikel? Bai, egunon bai, hemen baserrien. Baserrien, bai. Bueno, Mikel, gaur soaztuko gara pixket teknikaz, ez? Nekazaritzan, abeltzantzan erabiltzen dituzen teknikez, baino hortan sartu baino den, Mikel, Jauregian historia. Zein da motzean, zuek pasazineten ekologikora, duela urte dexente, bueno, ez dakit, nola izan zen hau? Bueno, etxan betitik izentugu behiak, ez? Gure arbasoak izantuzte behiak, eta guk hartu ginu, aitekin batean ja elkartu ginelek, 2004an, inginu, bueno, ja ikulu berri bet, eta 2004an hasi ginen ja esnea eraldatzen. Hemen ez ginu behin ere eraldatzen etxean, beti saltzen ginen industriari. Baina egoera etzela ona eta hoi, pensatu ginen, bueno, zertaz ez eraldatu guk, eta kontrolatu guk gure ekoizpena. Orduan 2004an hasi ginen. Eta, bueno, orduztik gasnak eta jogurre egiten, eta gero 2008an patu ginen estatuko lehenengo esne makina. Horrek mantzakun, izen bat, eta, goz berri bet bai zen, eta, berrikuntza horrek lagundu zakun pixket merkatuen ere gut zerbait izatea. Italiatik ekarritako ideia bat izan zen? Hoxe, bai, inginen nekazalturismoko bidai bat Italiara, eta hankusi ginen ikulu batean, eta, karri ginen, patu hor dugu elizondon. Patu ginen, geroztin martxan dugu, eta egirrateko ongi funtzionatzen du. Eta 2009an man ginen saltoa ja nekazaritza ekologikora. Behi abel buru betzuk kendu gintun, lur gixagoa alokatu ginen, legediara, Europako legediara egokitzeko. Eta gerozti, egara hemen gure ekoizpen esne guzie, eraldatzen dugu gaznategien produktu ezberdin egiten. Aitzindari gauza honditzetan. Beraz, esne makinarena, ekologikoan ere bai, eta lehen erratek genuen ere landetxea, bazinutela lehen da bizitikoetako, ez, Nafarrokoa? Bai. Emprendedores, Mikel errango zen. Bueno, ez dakit, igual egoera, honditzetan egoerak behartu eta hartutugu bideo horiek, ez? Nik uste, bizigaren mundu honetan behar dugu etengabe berritu, ikesi, kanpora atra, eta, gauz batek ez badu funtzionatzen, bertze bat egingo du. Baina, guk ere hanka sartu dugu honditzetan, eta gelditzen gara, balio izendakuten gauzekin, ez? Orduan ikesi, zango trabatu da gituzte ere bai, baina, hemen gaude eta segitzeko prest. Eta gauza berri ezai garela, ezagit berri eden edo ez den berri hortaz ere eztabaidatzeko izanen dugu aukera, justo gaur. Baina, hain zuzen ere, gaur etorrik gara, nekazaritzako, abeltzantzako teknika, ez dakit berriez, edo azken aldean behintzat gehiago entzuten diren teknika batzuez
solasteko, horiek dire ezakit, manejo holistikoa, ez? Behiak erabiltzea, eta hazienda mugitzea modu rotatibo batean, eta badire olako teknika batzuk, leheno igual ez zirela inbertze haitzen, eta gaur egun, gero eta gehiago, akaso zorionez, akaso ez, kontatuko diguzu. Baiago haitzen direnak, Mikel, konta diguzu, zer da egiten duzuen hemen jauregian. Badire teknika handiz. Orai, guk egiten dugu modue, nik ez nion izen bat main edo teknika bat main. Gurik bizek erakutsi daku eta gure antzinekoak erakutsi dakutena edo transmititu dakutena, gu saiatu gara praktikan patzia. Ez? Hau da, jakingo duzen bezala, eta ondiz jakingo duten bezala, nekazaritza ekologikoan gehienez izan dezazkegu 2 behi hektariako. Orduen, guk egun behigintun eta 22 hektarea 2008 urtean, eta lege dira egokitzeko ingintun erdieken du. 50 behiekin gaude gaur egun eta 35 hektareakin. Orduen, gero, ere bai nekazaritza ekologikoak bideratzen du naturak ematen duen baliabide guztiak aprobetxatzea. Orduen, guk nolapaitere behar digu horre onurak atra. Eta, guk iten dugune da, edo deitzen zaio modu betian edo da pastoreo razionala edo, edo pastoreoa zatikatue. Orduen, hemen gibilean kustena alduzuen bezala, nabaritzen da, behiak ze eremu haitu diren jaten. Hor kusko duzu zona bat iluntxago, marrontxago dagona, hoi dago behiaiana, eta heldu dire poliki berde aldera. Ez dakit kamara kusko den, baina hor badago ari txuribet. Pastor elektriko bat. Hoxe, bai, da aribet eta badu argindarrakin manejatzen da, hor badu eguzki plaka bat, eta horrek kargatzen du, eta gaur aldatuko dugu ja eremuz. Egunero aldatzen dugu. Egunero, bai. Hor jan dute, zenbat? Hor jana da, 4 egunez. 4 egunez. Bai. Mugitu duzu handik hasiera txak, Hoxe, 4 egunez. Han badago aska bat, eta belaian punta hontan badago bertze bat. Horren heldu gara alde hontara. Horren egiten dugune da, segun eta ze belar eskaintza dagon, eremu handiago izango da, txikiago zen, udaberrien eta udan ez dago belar eskaintza berdine. Orduan, mugitiko dugu gaur arie, eta biergoizean behiak atratzen dugulik, jango dute beti belar freskoa. Ez badugu patzen ario ize pasatzen da, behia ibiliko zen eremu guzien zehar, eta jango zituen gustatzen zaizkion belarrak. Eta ez zaizkionak gustatzen, ze pastiko da? Belarroi handitiko da, azitiko da, eta zio iroriko da lurrera, eta hemendik hilabete batera edo, atrako da berriz belarroi, behia itzegina gustatzen. Orduen, gu patzen dugulik ari elektrikoi, ari gara nolapaitere, animaliai edo kasunten behiai behartzen. Jatera dena, akitzera plateran duena. Hoxe. Azkenean, gure denbora menpin, gure gurasoak oliten zuten, ez zara maiatik mugitiko denaian hartio, bertaz goizio pastu behizu. Guk olako zerbait egiten dugu behiakin. Baina, udaberrien ze pasten da, udaberrien agian belai hau, gibilean dugun belai hau, zatitzen dugu 15 zatiten. Ostra. Eskaintza hundi dago. Eskaintzan arabera egiten da. Bai. Eskaintza hundi dago, torden ziten dugu udaberrien, belai hau pusketu eta azken puskeia nordiko lehenbizikoa jasten da berritzen, zeren ikerketa batzuk eta erraten dute, belarra jan eta 3. egunean jasten dela berriz handitzen. Orduen, gu saiatzen gara, lehenbiziko 3 partzelak jan, eta 4. gaten dielaik antzineko 3 horiek garbitu. Oda, beti gelditzen dire belar punte batzuk edo, behia itzaino guztetzen, eta horren hartzen dugu desbrozadora bat edo, egiten dugu garbitu. Ez handitzeko, bertzaz handitzen bada, zigota behar du, eta egunetara edo berriz izango da. Oda, abilo behar dugu guk haziendan gibeletik. Egokiena zer da? Hau dena lan hau, guk mekanikoki aitzen gara, erabiltzen dugu desbrozadorak eta baina horren izango zen, behia pasto antzinetik, gibeletik ardiek, eta ardien gibiletik zaldiek. Eta gero igual oiaskoak eta oiloak. Badire batzuk egiten dutena, bai. Orduen zertaz uste duzue, Baztango komunal zabaloietan erdi zelizar hartzun tabelaten, sartzen direla behiak, gero gibiletik aten jardiek, eta gero zaldiek. Neurri ez berdineko belarra jaten dutelako? Bai, eta hoartzen mazatea hazienda horiek Espainian formak, adibidez, behiak Espainian formangatik, edo naturako eman die, jaten dute belarra 12-15 zentimetroko altura arte.
gero Espainian formangatik ardiek. Eta zaldiek usten duzen nola duten Espainia garra laxoa. Darwinek erran entzuen bakoitza ez, egokitu dela... Hoi da, bai. Eta garai betean, etxetan izaten ziren animali ezberdinek. Horren bat bertzen gibiletik gaten zen. Horai, guri bideratu gaituzte, edo prestatu gaituzte animal mota batekin ibiltzera. Monolaborantza. Holako zerbait ere. Orden, guk behiakin aitu gara, eta haitzen gara, eta giletik hiltzen gara desbrozagora batekin. Bai pentsatu izan dugu, edo ardi betzuk harri, edo zaldi betzuk, edo hemen herri norbaite balin bezituen olako animaliak edo, ital ginen zerbait ere gibeletik, baina izango zen egokiena. Izango zen ja urria, ez? Bai. Pastoreo razional, ja izango zen novela. Bai, eta gero, solasten aldugu ere bai, ze belar mota, gudaberriko belarra, gudekoak, ezberdinek dire, eta belar mota bakotxak behian eguneroko janarien ekilibrio bat gordetzen du. Hau da, behiak balin medu digestioen txarra edo, badaki ze belar mota jan bar duen. Karo, guk egin dugu ekologioan hasi ginetik monokultibo batzukin egin dugu proba. Baina burutik kendu dugu monokultiboa, zen ez dugu ikusten behian eguneroko janarien sartzen denik. Horren egiten dugune da, naturak emantuen baztango belaiok, belai bakotxak igual bat, hemen igual bat dire 300 belar mota. Bakotxak aportatzen du gauz bet. Lapatinek ere bai? Lapatinek jaten du behiak, baina jaten du ostoan dagolaik, kike dagolaik. Gero azitzen delaik ez. Horrengatik ez badugu nahi gure belaian egotea lapatine, behar dugu azia atra baino lehenago eta azia gorritu baino lehenago lekutu hortik. Bertzena lapatin betetik sortzen aldire, egundaka lapatin gehiago. Horregatik biltzen gara gibiletik erraten da zuten bezala edo desbrozatu edo lako zekiten. Bai. Eta belar bakotxak aportatzen du zerbait, behian organismora erran dezakegu. Bai. Horregatik da pixkete zauntu ardire ze belar motak batuzun, eta hori dena manejatu behar da, alde neurrien. Eta nik ere haitu dut, Mikel, ez dakit, azukala haitu izan den duzuen, bertze sekreto bat okena dela, denborak, ez? Zuk erran duzu, 3 egunetara berri sortzen dela, baina, karo, erten omen dute, belarra atra eta hasieratik jaten baduzu, segituan jaten baduzu, orduen sustraia galtzen duela. Zeren, karo, atratzeko hasierako belarroi sustraietik hartzen du energia, jaten baduzu segituan gelditzen da sustrai gabe, ez? Orduen, ere behar duela denbora bat, jak berriz botatzeko sustraia, eta hor nolabait ere ekosistema segitzeko mantentzen. Hoxe, hemen bazanen uniken iten da ere bai, belarrak udazkeneko kortea uzten da onditzia eta hazia atratzia. Eta behin hazia atra delaik, horren zite sartzen dire animaliak. Edo, gaur egun, edo makinarian bat, edo, zertako, hazien da, ibiltzen da egin biztertean belaian, ukitzen du hazioiek, egiten di lurrera bota. Ordena izara berrera iten belaia, naturalki, izara, ez duzuk arribar makine bat eritera. Oin da betitik, azkeneko kortea uzten da azitzia. Orden ez duzu inbarrik zuk erraten duzu, hoi bai, ben hazi lurrera botata, utzi bar duzu hazioi germinetzi, lurrietik atratzea eta hoi. Zuk hazi bota eta jazten dela sustraia atratzen, baten bada animalien bat... Gaina beretako goxuena, ez? Karo, horrengatik utzi bar duzu hor igual, normalien ez da udazkenetik, urrengo negu da berri arte azendi sartu gabe. Sustraia ongi errotzeko, eta gero, hori ez ondatzeko, lan hori ez ondatzeko. Horrengatik, ohartzen mazate, aurten kasu bereixe da, zeren lehortia dugu eta ez dakitu dazkinen izango den belarrik ere, hori iteko. Baina bai teknika hori ibiltzen da, hemen bastarin handiz ibiltzen da niken hori. Mikel, aipatu duzu, hain zuzen ere, hemen handizetan hola egiten dela, ez? Ze puntotaraino erten aldugu teknika hauek berriak direla? Zeren, ni egonez klase batzuetan tarten zateten, ez? Hau da ikeragarrizko iraultza. Bai. A ber, hola iten zen gauze da, gaur egun, nola patzen zain ja izen bat, izena, dena berri da izena. Osea, ez mamie. Mamie inde beti. Osea, guri aiteketa erakutxeakute, hazienda kanpora eta atratzia, orden, karo, unetan lagatu zen, ari elektrikoi komentatu dutena, igual hori dela 40 urte, hemen ibiltzen zen, etxean, horitzen ez ni. Gauze da, gaur egun errexena zer da, batez ere bazten dena behi gorriekin, ez? Botatzen dut behi guziek belaire, eta kitu hartio jateti belaioi dena, eta hoi. Hoi da errexena eta komoduena.
baina zu nahi baldin baduzu etekin handi betatra belarria eta hoi dena, pues orden olako teknika bat zatiketu eta hoi, pues lurrendako onuragarri da eta animalia erakusten diozu, kasunten behiai, erakusten digu jaten denetik. Eta nik uste hoi da transmititu dakutena da antzinekuek. Helburu behar duzu jakin, eta zuk zure baliabideak bilatu helburu hortan nola jagatu. Hoi da nik uste garrantzitsuena. Eta ez bakarrik fietu bertzekarraten duten gauzengatik. Hemen probak eta hankasartzeak eta hoi, pues beti izan dugu eta hoi. Eta horren holik esten du. Aipatu duzu, Mikel, onurak badituela lurrean, baita ere haziendan dako, lurraren kasuen, zertan ikusten duzu? Zuek sumatzen duzu, ez dakit lurra emankorragoa dela, lur hobe batez solasten algara? Bai, gu pasatu ginelek manejo konbentzional batetik ekologikora, pues horre erraten aldugu, iraultza lurrean izan zela ikeragarria. Izan zen iraultzan asmenta. Baitugu ja 14 urte, iraultza hortan gaudela, eta uinikin uste dugu gure lurrak ez daudela garbituek lehenagoko teknika horretatik. 15 urten ondotik. Nik uste zet, eta hoi bai, belai guztiak diferentia dire. Gu ibiltzen magara orai, ibiltzen dugun partzela guztietan, oartiko gara beleak diferentia dira edo belarrak batez ere diferentia dira. Batzuk maldagotsuago dire, hor belar mota bat atratzen da, batzuk urtsuago dire. Bueno, orden guk usten dugune da, nekazaritza konbentzionalean ginenean, karo, behiak egunero etxean, ongarri pile bat, gure kasuen pizza pile bat, edo purina, eta hori dena lurrera botatzen zen. Karo, egun behi, 22 hektarea, hor horrekik etzen, hautsi zagon. Orden, karo... naturalki egina, hori. Ez. Eta, karo, orden purine hori dena zabaltzen zen gure zelaietan, eta gure belaiak ez ziren emankorrak. Zertaz, horrek hautsi zen... Nonbait emota barra duzu, bai, hoi da, bai, nonbait ere botarra. Hoi egiten da gaur egun 180, esne behian dauden 180 ikuluetan, Hau da, kasi denetan egiten da hoi. Horrek hoi hautsi dagoela. Orden, karo, gu ohartu ginen, hemen naturak mandako guri lurrok guk kudeatu hartu gu, eta atrabar dugu etekina. Eta gu konbentzionalean ginenean, beti kanpotik erosten ginen belarrak baloratzen gintun gehiago. Eta gu hartu gara ez alderantziz dela. Guretako belar hobena eta dire beti etxekoak. Zauntzen duzu, bakizu ze emankorrak diren, ze kalitate izaten alduten, eta kanpotik tortzen dena, ordaintzen duzu, ez da gizu zer karriko datzuten, eta dena da monokultibotatik torriek. Aipatu du gora Etxeberian, Mikel, lurretan, ikusi duzuen aldaketa onura, behietan, esnean, produktibitatean sumatzen dire ere diferentziak, ez dakit, belarra suposatzen da ez, indartsuago izanen dela, eta igual gehiago manen dute. Bai, belarrak ere badu bere zikloak. Ez, guk gizakiak ere batugu gure zikloak, negua, udaberria, hau da, lau ziklotan bezala banatuak dugu, ez dakit, gure bizie bezala, urteko zatiek, eta behiak ere hala dute. Orduen, udaberrien lurra, negutik heldu gara, badago belar pile bat, eta horren hasten da atratzen kanpora, zen neguen etxean egoten dire, 2 hilabete etxean. Orduen kanpora atra, belarra da orde momentu berenean, ez kalitate gehiena duena, gu gero nabaritzen dugu esnean, gure esnek ekitean. Gero ja udan, eta segun eta ze uda heldu zaikun, kalitatea belarraina jausten da. Orden esnean zaporea ere aldatzen da. Guk ez dugu egiten industriak egiten duena. Urte guzien industriako produktuak dute zapore berdina, beraien produktuak, Guriak ez, guriak segun eta errandezagun urtaroa, gure produktuak zapore badu edo bertzea. Belarra aldatzen delakoz. Zeren, karo, belarra aldatzen bada, gure produktu aldatzen da. Hoi da gu gehiena baloratzen dugune, eta hemen bisitetan eta jendeai hoi espliketzen diogu, Eta beraiei baloratzen dute hoi. Aldi berean ze pollite, zeren orduen zaporia ere bai, produktua bera dago erabat lotue, lurrakin eta ziklo hori. Hoi da nahi duguna erakutsi gure bezeroei, Beraiek erosten dutenean produktu bat, produktoren gibelian, zer dagon, ze lotura dugun naturarekin nahi dugu transmititu, Naturak maten daku belarra, belarroi behiak jaten du, eta behiak maten du esneki bat.
eta bueno, guk elaboratzen dugu. Eta horre badu zapore bat, baina eske hortik bilabetetara ahi aldatzen da. Osea, prozesua da berdine, baina zaporea da ezberdine. Orduan nekazaritza... Udaberrien obia, zapore obia. Udaberren, obia edo ez hain ona, oia bakotxak erabakitzen du, baina udaberrien esniak izaten du ur gehiago. Zertaz? Negutik heldu gara, belarrak ur handiz badu. Orden esnia dago urtsuago. Hore badugu lehorteakin, gure esniak badu koipe gehiago. Belarrak ur gutxi duelako. Orden nabaritzen da ederki esnian. Zu konsumitzen baduzu urte guzien gure esnian, nabaretiko duzu, nabaritzen dugun bezala, gazna bat iteko zenbat litro behar dugun udaberrien edo udan edo seguntze urtarotan ezberdina da. Bai. Horrengatik aldatzen da produktuaren zaporea. Bai. Eta nekazaritza ekologikora pasatu ginenean, eta gauza horietaz ohartu ginenean, zen guritza guri inork espliketzen. Zeren arazoa izan zen nekazaritza ekologikoan sartzean, gu formazioak ez ginule. Eta pixket biletu barri zen dugu gure kabuz, ez? Eta gauzok ikesitugu lanien egaren biztartian. Eta hanka sartzeak, eta guk uste ginen hau hola zela, eta hain dugu proba, eta ez da hola, eta holako gauzak. Mikel, hain zuzen ere, aipatzen duzu oraitzen, ikasi barri izan duzuela, ez? Pixket, prueba error. Bai. Eta bertzaldetik iduritzen zait, jakintza pile bat eskatzen duela unek. Azkenean, aipatu duzu igual 300 eta piko belar ezberdin ezagutu behar duzu zure belaia ere nolakoa den, ez? Ez belaiak orokorrian, baizik eta zure belai konkretuan maldan arabera non atratzen den ondagon lurra zapatuago, behiak ere bai, ez, beren zikloak eta, ez dakit, unek eta teknika hauek ez dute eskatzen jakintza bat, ez dakit, ikeragarrie. Eta, horrekin lotu ere bai, baita ere lan ordu handana bat. Ez dute eskatzen lan ordu gehiago, zuk lehen erraten zuen, behiak lastia hor belaian aizago da, komodoago da, ez? Bai. A ber, ez dakit, guri gustatzen zaiku iten dugune. Guk nahi dugune da, badugu gure bizien helburu betzuk, eta beti erten dugu gu bizuntera zerbait itera torri gara. Bueno, pues guri ezin de, gizakiai atera matera, ez? Torri gara. Orden, gu puntu hortara legatzeko edo hori betetzeko, batugu baliabide batzuk. Horai baliabide horiek behartugu guk ikesi, zertarako dauden, eta engranaje bat sortu, hau intea, hau atrako dut, eta hau bertzea. Karo, horrekin zer nahi du, belarrak poliki gaten zara ikesten. Joan ikusten du nire belaietan badela sasoiunten hainbertze iruzta edo asoinak, edo lapatine, eta azkenean nik ez dazkit izure belarren izenak. Eta gainera, karo, galditen diozu, nizarrak eta Maiorko batei nola erraten dion belarrunei, eta nola izena du modu betean, gero latinez bertzea, eta nik bertzea, eta orden bakotxa ditzen dugu gure modure. Baina pixki jakin behar duzune da, hoi bai, azkenean 10, 15, 20, belarren, horiek zea aportatzen duten behiai, ez? Hoi pixke goiti biti kesi, eta ez dakit, azkenean, zer da gustatzen mazaitzu, ez dakit, lana, azkenean lana zer da, lana dena da, baina lana osasune balime da, pues igual osasuna ondi izin dugu, ez dakit, ikusko dugu, baina ez dakit, azkenean maite dugun egiten dugu, eta nik uste da gehiena baloratu hor dugune. Mikel, ni sartzen bana izurai 25 urtekin, edo demagun 30ekin, pertsona bat ikusten nahi dena. Aietzen alda izatera nekazaria beltzain on bat, lortzen aldu ikastea, eta kontrolatzea ezagutza guzti hauek? Nik uste baietz, osea, argi dagona da, edo, gure partetik hemen ikusten dugun ebenpin, eredu konbentzionala akitu dago. Hoia, ez da bideragarrie, ikusten dugu gaur egun zarazo diren, tekin gutxiko lanak dire, eta hoi. Nik uste baloratu behar dugu, gehiago bakoitzak egiten dugun lana, eta gure kasuan egiten dugun produktua. Eta hoi, baloratzen baduzu, errexago izango da merkaturatzea. Aldi berean, bilatzen baduzu, bezeroak baloratzen dutena zu egiten duzun lana, eta lan horre jatera maten baldin bedatzu, ez dakit, nik uste horrek betetzen daku, edo niri benpin betetzen data hondiz. Orden, gazte batek, holako ilusioa baldin bedu, nik uste antzine badao, bastan emertze esperientzia batzuk gartzainen ere, ez? Hasi direnak zaldiekin, ardiekin eta behiakin. Orden, da proiektu berri be, jende gaztea da, eta, Amaia eta Jonek nik uste bide polita hartu dute. Azten mazara lehen bizitik, ez dakit, dudekin, ustetiko zait, etxe ustetiko,
A ber, edozein lanetan hasten baldin bazara ere, behar duzu ilusio pixket izan. Ez balime duzu, zaila da. Ez, eta balime duzu gogoak ikesiko duzu. Bertzak ikesi dugun bezala. Baina, bueno, hanka sartuz eta lehenbizikoan ez daitzu jaratrako, hori dela da. Bueno. Mikel, itxi barko dugu gaurko elkarrizketa hau. Bakarrik eskatuko dizut motzea. Gazte batentzat, bota dituz gauzak, mezutxo bat. Pues ilusio balime duzu baserriekin eta gustatzen bazaitzu baztan bezalako eremuetan bizitza, badila modu ezberdinek antzine eta atratzeko olako lan bat. Ez? Bai animaliekin, bai baratziekin, baina betire lurrei lotu behar du. Ez pasaude lurrei lotue, nik uste arrastaila den. Hemen utziko dugu, Mikel Azkarete jauregia esnekiak baserriko enpresako kudeatzailea, soziotako bat. Mikel, mil esker, plazer bat izan da, justo teknika horietaz pixket solasteko eta baita ere beti balorean jartzeko pertsona hauek egiten duten lana, beti gora aipatzen ditugu medikuak eta gure osasunaz arduratzen direlako, batzuk ere jaten ematen digute. Beraz, Mikel, mil esker hondik. Vale, eskar mil esker eta nahi zuen artio. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.